Kaixo, Esti Marquez naiz, hau da nire lehenengo diskoa. Diskoa 10 abestiz osatuta dago, musika guztia nerea da, eta letrak 3 letra kenduta, beste denak nereak dira. Pixkat hitz egiten dut, hausnartzen dut, normalean idatzi ditut letrak maitasunaren inguruan, baina baita hausnartzen duten gauzen inguruan, gizartean gertatzen diren gauzen inguruan, violentzia matxista, osasun mentala, eta holako gauzen inguruan ere idatzi dut. Hori 10 abestiz osatuta dago, izan dut kolaboratzen abesti batean Einaute Lorrieta, beste batean Neraita, musikarik desentek lagundu diate baita, batean Garazi Esnaola grabatu du pianoa, beste batean grabatu du, asko grabatu du Iker Laurobak, Josu Erbiti grabatu ditu bateriak, Arkaitz Minerrek egin dit soken orkestrazioa, eta egia esan, izan da polita, ez, diskoa egitea, eta jende honez inguratzea ere bai. Diseinua, argazkia egin dit iratxe handiak, hor dagoen argazkia ere bai. Gero diseinua diskoan barrukoa egin dit Miguel Asensiok baita. Masterizatu dut Josu Erbitin estudioan, eta nahastu Iker Laurobaren estudioan. Grabaketa osoa izan da Iker Laurobaren estudioan baita. Eta polita izan da, urte bat egon naizi hau prestatzen, ilusio asko da, diru asko da, gauza asko dira, baina pozik, bai. Autoekoizpena da? Bai, autoekoizpena da, bai. Pixua handia da, ze dena zuk inbertitzezu, klaro. Irabaziak ere dena zuretza dira, noski, baina inbertsioa potentea da, eta azkenean 23 urtekin olako inbertsio bat iteko, igual beste gauzatzuk albora utzi behar dituzu ahorratzeko disko bat ateratzeko, baina ze jendeak benetan ez dakit disko baten atzean zenbat diru dagon. Diru, denbora, ilusio eta baina dirua asko. Burua uste, ez, preokupazio, gora bera, gauza pila bat. Eta egia esan, zortea dakat, bainetela disko bat eta kontzertua dazkatela, eta Durangon banabilela saltzen, eta aldetela arnastu pixkat, ez, baina hasi ginen azaroan aian, gero joko dut abenduak 10 hemen, arratsaldean, 40 eta 50 uste dut. Eta gero hurrengo astean dakagu kontzertu bat Ordizin, eta beste kontzertua dakagu Lemoan. Eta hori abendua bukatzeko, eta gero urtarrietik aurrera badaude kontzertu gehiago, ezin ditut esan, guztiz itxi arte, sinatu arte, eta ezin dialako gauzatzuk esan, baina badaude, eta pozik nago egia esan. Lauko formatuan jungo gea, bateria Josu Erbiti joko du, Iker joko ditu gitarra elektrikoak eta mandolina, eta teklaua ere bai, eta gero dago Dana Herriaño, dala baita ere aktorea eta musikaria, eta Danaek ere joko du bajua, gure taldean. Bai, eta ahotsak baita, oso ondo abesten du, eta ahotsak ere bai. Orduan, egia esan oso ondo inguratuta noa zuzenekotara, bai.